Nekazaritzako diputatu Irene Pardok, Jon Lekerika alorrako presidentearekin batera, omenezko 14 plaka banatu ditu nekazaritza saileko diputatu hoien, eta Bizkaiko lurralde historikoan nekazaritzako elkarteak sustatu dituzten pertsonen artean. Hauexek izan dira omenaldia jaso dutanak: Josu Torre, Jon Belamendi, Jose Ramon Espilla, Victor Txertudi, Juan Isidro Elorriaga eta Javier Aramendi lorrako lehendakari oiak, Adolfo Esteban landa garapenerako zerbitzu burua eta Jesus Arrieta abeltzaintzarako zerbitzu burua, eta Jose Miguel Zabala, Juan Maria Atutxa, Jose Luis Bilbao, Jose Luis Garay, Juan Francisco Sierra Sesumaga eta Eusebio Larrazabal diputatu oiak. Lorra nekazaritzako kudeaketa zentro eta elkarteen bilgunea sortu zeneko 25. urteurrena dela eta Bizkaiko Foru Aldundiak antolatutako Bizkaia nekazaritzako elkarteak 25 urte izeneko jardunaldietan eginda omenaldia. Nekazaritzaren arloko 150 gonbidatu bildu dira ekitaldian. Egitarauan 2 ponentzia egon dira eta gero Bizkaiko produktu ez eginiko pintxoak dastatu dira. Ekitaldia itxi duen hitzaldian Irene Pardok sektorearen irmotasuna azpimarratu du.